Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. 2011an Nafarroak 700 milioi euro irabazi zituen bere elikagaiak kanpora saltzen. 400 milioi euro berriz gastatu behar izan zituen elikagaiak kanpotik ekartzen. EAen, adibidez, elikagaien 80% kanpotik ekartzen da. Guzti hori petroleoaren bitartez lortzen da. Horregatik, erran dezakegu, gure platerak, gure etxeetako eta sukaldeetako platerak, petroleoz beteta daudela. Eta gu, petroleoz elikatzen garela. Gaurko saioan, elikadura burujabetza. Pulguerko idoia, Erriberako hondartza. Nafarroako hegoaldean, uretako eta estepako hegazti askok pulguerko urmaela aukeratu dute bizitzeko, eta hien eta milazken artean ezkutatzeko. Ezegune gazi honetan gainera, interes handiko flora hazten da, gatz eta mineral ugariko ingurunei lotutako landareak dira. Orain, urteak joan urteak etorri, urmaela aixileku garrantzitsua izatera iritsi da, uda partean Erriberako jendearentzat. 2008az geroztik, natura erreserba hau toki egoki gisa deklaratuta dago bainatzeko eta uretako jarduerak egiteko. Horregatik, Erriberako hondartza esaten zaio. Bueno, eta gaurkoan Maiu Segorekin gaude. Egunon, Maiu? Egunon. Bera, mugarik gabe Nafarroako kidea da. Eta, haiek atera dute orai berria gainera, txosten bat, ez? Elikadura burujabetzaren inguruan, Nafarroan zentratua, gero ere solastuko gara horretaz. Beraz, gaur elikadura burujabetzaren gai interesgarri horretaz solastuko gara. Eta, Maiu, nonbaitetik hasteko. Solasten bagara elikadura burujabetzaz, erran nahi du gaur egun ez garela burujabeak, dependienteak garela? Neurri handi batean bai. Berez horrek esan nahi du dugula gaitasuna burujabeak izateko, baina neurri handi batean ez gara, edo ez dugu gaitasun hori aprobetxatzen, ez dugu erabiltzen. Gu berez erabiltzen dugu batez ere hitza elikadurari buruz hitz egiteko, eta adibidez jaten bagara merkatu batera edo jaten bagara, supermerkatu batera edo, hor dugun aukera oso murriztuak dira, hor ditugun aukerak. Saltzen digute nahi dutena. Bai. Horregatik esaten dugu berez burujabetza hori ez dugula erabiltzen edo. Bale. Bat supermerkatu batean aukera direla anitzak, baina gero bai da modelo zehatz baten barnean mugitzen zerbait. Eta Maiu, burujabetza falta honek, dependentzia honek, ze motatako ondorioak, kalteak sortzen dizkigu jendarte bezala? Askotakikoak. Hasteko, komunitate falta, ez? Arlo sozialean edo, nabagitzen da gero eta individualagoak garela, ez? Eta, hemen batez ere iparraldean hori nabagitzen da, ez? Hegoaldeko herrialdetan oraindik badute komunitate zentzu hori, mantentzen dute hein handi batean, baina guk berez galdu dugu eta gero eta galtzen ari gara, ez? Deslokalizazioaren ondorioz, ez? Ematen dugu kanpora. Eta azkenean elikadura arloan ere ikusten da guztia, ez? Elikadura zentzu handi batean, ekoizpenean, banaketan, merkaturatzean, kontsumoan. Gero ere, ingurumenean ere, badira, ondorio oso larriak, klima aldaketa, hori guztia ez du
ez dut asko aipatuko, uste dut guztiak badakigula pixka bat, ez? Eta bueno, bueno, lurran, ez? Gehien bat. Osea, lurraren osasunean. Lurra, osea, planeta bezala. Planeta bezala. Eta Maiu, adibidez, dependienteak gara ere bai, ez? Burujabeak ez garen ez elikaduran, beraz, behar dugu ekoitzi eta ekoizteko, esportatzeko eta bar, behar dire erregai handana bat, ez? Baliabide eta input handana bat, eta beraz, horrek ekartzen digu izatea ere dependienteak bertze alor batzuetan, ez? Adibidez, erregai fosiletan, gasean, petrolioan, eta bar. Eta justu egun hauetan gainera, hori mai gainean jarri da, ez? Ukrainiako kontuarekin, gasa igotzen bada, gure ekoizpenerako ere aukerak, ikuste dira afektatuak, eta elikagaien prezio ere bai, ezta? Bai, guztiz. Osea, eta ez soilik gure elikagaiak esportatzen ditugulako, importatzen ditugulako. Gure elikadura badago erabat industrializatua, ez? Eta adibidez hori ikusi dugu, justo aipatu duzun txosten horretan, ez? Justo argitaratu duguna. Ikusi dugu Nafarroan adibidez, baina estatu mailan hitz egin genezake eta mundu mailan ere bai, ez? Importatu eta esportatzen den elikagaia ez dela soilik guretzarako, ez? Guretzako, bada ere animalien elikadurarako. Orduan, hori, badugu oso elikadura industrializatua, animalia asko kontsumitzen dugu, gehiegi, ez? Hori, guztiok badakigu. Eta gainera animali horiek elikatzeko, importatzen dugu ere beraien elikadura, ez? Horrek guztiak dakarrena da. Eta, eta elikadura industria ere bada, uste dut bigarrena, orain ez naiz hausartuko esatera zenbat, zein postutan dagoen, baina uste dut dela gehien kutsatzen duena. Gehien kutsatzen duenetako sektoreetako. Eta justo horregatik da, ez? Elikagaiak toki batetik bestera mugitzen ditugulako. Gauza paradoxiko bat, ez? Ekartzen dugu guk elikagaien zati handi bat kanpotik gu elikatzeko edo gure abereak elikatzeko, eta guk hemen ekoizten duguna eramaten dugu kanpora, ez? Egiten dugulako gauza aldrebes bat, eta hori dena posible da gainera, erregai fosiletan oinarritzen den garraio merke bat badagoelako, bertzenaz horietzen izango posible. Bai, merke, segun ze konsideratzen dugun merke, ez da, horrari handikoa soilik hartzen dugu kontuan, baina berez ere merke zer da, osea, kutsatzen den zerbait bada merke. Adibidez, asko kagean galdetuko dute zergatik gu bezalako gobernoz kanpoko erakunde bat ari da gai hau aztertzen edo interesatzen zaio gai hau. Berez baduelako zerikusi handia, ez, hegoaldean gertatzen denarekin. Adibidez, hori gure abereak elikatzeko erabiltzen den produktu oinarri bat bada soja. Non ekoizten den soja, ze ondorioak ditu hango herrialdetan, hango biztanlerian, horrek guztiak badu zerikusia, ezta? Hori bai da erabat gure jendarte globalizatu honen ezaugarrietako bat, ez? Ez gara konturatzen gure konsumoan, guk egiten dugun autu bakoitzean den atzetik, badagoela munduaren bertze toki batean eragin bat, ez? Eta kasu honetan sojarena, dakigu Amazonian, Brasilen, bertze herrialdea handitzetan, sortzen dituen gatazkak nekazariekin eta bar, ez? Hortaz, aipatzen genuena, burujabetza, gainera nola baitere da, erraten aldugu dela mugimendu dekolonial bat, ez? Ez dakit, Bai, esan aldugu hori. Mugimendu dekolonial bat. Edo behintzat badu zer ikusia. Badu zer ikusia. Galdetu nahi nizun, bertze dependentzia hauetako bat, elikaduran dependienteak garenez, energian eta materialetan ere dependienteak gara, eta honek ere egiten duen azkenean da, politikoki ere dependienteak izatea, ez? Adibidez, Ukrainiako kasuan. Hor, gatazka bat gertatzen baldin bada, eta guk demagun erabakitzen dugula, santzio batzuk jarri nahi ditugula. Karo, santzio horiek ezin ditugu jarri, zeren orduan erraten digute, gasa mozten da, ez? Erra nahi dut, dependienteak izateak, ekartzen digu ere, dependienteak izateak politikoki eta bertzea alorretan, ezta? Guztiz, bai, adibidez, hori da
betidanik dugun borroka zera Israelekin, ez, eta Palestinarekin. Hor badiga interes pila bat atzean, eta guztiok badakigu Israelek zer egiten duen, giza eskubideen urraketa, hori guztia, ez, baina, bueno, horri jarraitzen du borrokak. Eta Maiu, Nafarroaren kasuan, zuek aztertu zuen pixkat zuen txostenean, nola dago afera? Adibidez, badakit EAen, elikagaien 80% kanpotik ekartzen dela, Nafarroan burujabeagoak gara, gutxiago, nola gaude? Galdera ona. Berez saiatu gara txosten honetan hori aztertzen, baina ez dugu lortu datua. Beste gauza batzutan egin ditugu estimazioak eta ze datuak lortzea oso zaila da, bakoitzak baditu bere irizpideak, oso zaila da kontrastatzea datu batzuk besteekin, eta kasu honetan hori ez dugu lortu, jakitea. Bai badago datua zenbat importatzen den eta zenbat esportatzen den, baina, klaro, hortik ez dakigu zenbat ekoizten den hemen eta zenbat ez. Ados. Egin dezakegu ez estimazio, baina, imaginatu dezakegu hemen ekoizten den kopuru handi bat esportatzen dugula eta alderantziz, ez? Hori badakigu adibidez Nafarroa, estatu mailan, kasi esportatzen diren txerri kopurua bada importatzen dena, ez? Bada pixkat paradogikoa, baina, eta suposatu dezakegu pixkat antzekoa dela. Badakigu adibidez, bai hemen Nafarroan tipikoak diren produktu asko, zainzuriak, piperrak adibidez, asko importatzen direla, ez? Pixkat paradogikoa da, baina, Eta, Maiu, karo, ekonomilari batek segurazki errango dizu, egia da pixkat aldrebeskeria dela hori, ez duela zentzu askorik hemendik janaria kanpora eramatea eta kanpotik onatek hartzea, baina, karo, balantza ekonomikoan zentzua du, ez? Errango dizu, guk lortzen dugu esportatzea garesti eta importatzea merke, beraz, ateratzen gara ekonomikoki irabazten. Horri zer erantzun? Klaro, hor beti hartzen da kontuan balio ekonomikoa duena. Guk adibidez aztertu nahi genuen beste datu bat zen autokontsumerako baratzak. Nafarroan badakigu guztiok badugu, guk geuk ez badugu, gure familiak edo ondokoak edo ez, gure herrikoak badu baratza bat. Eta guk uste du elikadura burujabetzan, justo datu hori jakitea zenbat ze ekarpen egiten duten baratza horiek, biztanleen elikadurarako uste dugu garrantzitsua dela, ez? Karo, ez dugu hori lortu ez dago daturik, osaian barko ginateke herri galdetzen, baina, egin dugu estimazio bat. Deigarria dela daturik ez egotea, ez? Seguraski erran nahi du... Zergatik ez dago daturik balio ekonomikoik ez duelako, ezta? Orduan horri erantzungo nioke, baina zer jartzen duzuek dian, balio ekonomikoa duena edo berez bizitzarako balioa duena, ez? Elikadurarako, osasunerako, ez? Eta gainera autokontsumorako baratza hauek, ziurtatzen dute jaten duzula denboraldiko produktuak, txasorikoak, gertukoak, kalitatezkoak, nahiz eta agian ekologikoak ez izan, baina kalitatezkoak, hori guztia, eta badute zera pisu handia, nik uste dut interesgarria litzatekela egunen batean, zera lanketa hori egitea, edo udal bakoitzak egitea, agian, ez? Uste dugu, administrazio, beraien biztanleen elikadura interesatzen zaion edo zein administrazioak, egin beharko luke ikerketa bat, ez? Zentzu horretan, adibidez. Beraz, hoixen, azkenean haunditzetan erranda, barne produktu gordinaren irizpide horrek, indikadore horrek ez dituela biltzen, ez? Guretzat, biztanleontzat interesgarriak diren bertze aspektu batzuk, ez? Bakarri ekonomikoa biltzen duela eta horrek duela zermatizatu. Edozein kasutan, Maiu, aipatutako txostenean, hau manifestua da, baduzu txosten potoloago bat, ez? Ze bertze ondorio atera dituzue, ondorio nagusiak? Ondoren nagusietako bat da Nafarroan ari garela nekazaritza lur pila bat galtzen. Adibidez uste dut azkeneko 20 urtetan galdu den nekazaritza lurra bada 21.000 hektarea, hau da, eta Falla, Olit eta Lizarra bezalako, ez? Beraien lurren bezalako kopurua, pila bat. Hori galduta eraiki delako edo eraldatu delako lurra. Horrez da kontuan hartzen adibidez utzi den lurra, ez? Lantzari utzi den lurra, eta hori da pila bat.
Orduan hori bada zera ondorio bat, igadugak ere baduk kriston... Nola baita desagertu diren lurrak? Bai, igaduga ere kontuan hartu behar dugu ez, lurra galtzenak egara, pila bat. Eta gero, begiratu beharko gunuke ere, dugun lurra ze kalitatezkoa den, ez? Hori beste kontu bat da. Eta beste ondorio nagusi bat da, adibidez, animalien kasuan, aberen kasuan, abere kopurua igotea pila bat, baina justo hortan lan egiten duten pertsonak jaitsi, ez? Murriztu dira pila bat. Adibidez, txerrien kasuan bikoiztu egin da, baina txerriekin lan egiten duten langileen kopurua justo ekdiga murriztu da. Eta nekazaritzan ere gauza bera, ez da? Nekazaritzari baratzak edo ez? Nekazaritzan diharduen jendea ere murriztu da pila bat. Beraz... Orduan hor, uste dut badugula erronka oso garrantzitsu bat. Eta datu interesgarria, zere, normalki gainera mai gainean jartzen den datua edo argudioa da bai kritikagarria da, baina lanpostuak sortzen ditu. Eta, karo, datuek kontrako erraten dute ez. Lanpostuak desagerrarazten ditu bertzen modelo industrial. Edo, ze lanpostu mota, ze lan baldintzak dira. Klaro, landa eremuan lehen sektorean, teknolako jendeari da lanean, ez? Azken batean, modelo industrializatu batean, intentsibo batean, normalean lan baldintzak askoz okerragoak dira, beti badakigu, esaten da, hemengoek ez dutela lan egin nahi, zergatik, baldintzak badirelako oso kaskarrak, ez? Maiu, aipatu duzu lurrak galtzen ari direla, eta niri hori duitzen zait gai aski, larria eta garrantzitsua. Zergatik? Zer eraunizetan erraten dugu, hasten bada hemen katastrofea, pasatuko gara ekologikora eta listo, ez? Baina, karo, trantsizio horiek denbora behar dute. Erabat nekatuta dagoen lur bat, ezin da gauetik egunera pasatu industrialetik ekologikora, ez? Azkenean, lur ekologiko bat, lur sano bat da kasi izaki bizidun bat, ez? Eta hori ezin duzu egunetik gauera pasatu, beraz, nolabait ere, zuek mahai gainean jartzen duzuen ere da, trantsizioak behar du bere denbora, eta honekin hasi behar gara, hasi behar ginen atzo. Bai, hori da, bai, era bat, ez? Azkenean lurra kontsigatu behar dugu gorputz bat bezala, ez? Lurrak, planetak, arnasten du, ez? Lurra bada bere azala, arnasten du hortik, garbitzen du bere gorputza hortik, ez? Baina kutsadura ere surgatzen du hortik, botatzen ditugun kimiko guztiak, botatzen dugun kutsadura guztia surgatzen du, eta hori garbitzeko behar dugu denbora, ez? Gorputza bat garbitzeko behar duzu denbora. Hala ere, beti zentratzen gara edo behar dugu joera zentratzeko kontu negatiboetan, edo esatera ez gaizki gauden, zer egoerra kaskarrean gauden. Baina, ekoantxietatea manifestuarekin nahi genuen adibidez, zen justo mahai gainean jarri baditugula beste alternatibak, jendeagia lanean, eta Nafarroan ere baditugu esperientzia asko, justo beste modelo honetan lanean ari direnak, ez? Beraz, hortxen, proposamena, alternatibena. Maiu, iristen ari gara saioaren bukarara, azken aurreko galdera bat egin nahi nizun. Demagun, agroindustria kolokan jartzen dela, ez? Behar dituen energien eta agrokimikoen eskaxiagatik, ez? Nafarroak elika dezake bere burua? Edo horrek eskatzen du gure kontsumoak nolabait ere erabat aldatzea eta murriztea, gutxiago jatea, nola dago asuntoa? Gaur egun, erantzuna da ez. Gaur egun. Ikusi dugu, ez gagela buru jabe ez. Jaio horreko, ikustu dutela jaio horreko, beti esaten du ez, mugak itxiko bagenitu produktuetarako, pertsonetarako isten dugun bezala, ez geniko egonduko ez da jabete bat, ez? Ez da aste bat barkatu. Eta egia da, hori begiratu barkego nuke, hemen zerrekoizten dugun eta zerrekoizteko gaitasuna dugun berez, Nafarroa beti esaten da, badela baratzandi bat eta badugula dibertsitate lurra dela. Baina hori landu behar da, azkenean, badugu lurra, badugu oso klima ezberdin,
hori badugu kiston lurraldea, baina landa eremura hurbildu behar gara, itzuli behar gara lantzera. Azkenean falta dira pertsonak lehen sektorean, ezin gara, elikatzen gara, orain elikatzen gaituztenak badira lau enpresak. Lau enpresa, hori da. Lehen baziren nekazariak, ondoko nekazaria, ondoko abeltzaintza, orduan. Hortxe Maiuren hitzak, galdetu nahi nizun azkeneko gauza bat bakarrik, neurri politiko bat aukeratu beharko bazenu, ez? Buru jabetzarantz pauso bat emateko, neurri konkretu bat, zein proposatzen duzu? Nik hautatuko nuke ja lantzen ari den bat, toki batzutan, eta bada jantoki eskoletako jantokietan, prozesu eraldatzaile bat egitea, ez? Eta hor tokiko produktuak, ekologikoak, sasoikoak, hori guztia txertatzea hor, ez? Tokiko menu bat egitea. Baina horrege landu ditzakezulako gauza pila bat, ez? Umeekin, gazteekin landu ditzakezu ekoizleekin harremana, bagatzak ere ditzakezu hor eskoletan produktuak nola ekoizten diren ikusteko. Nik uste dut hor ukitzen dituzula arlo pila bat, ez? Neurri horrekin adibidez. Zederra, Nafarroaren bitartez, Nafar aurrak elikatzea, ez? Hortxen, Maiuren hausnarketak, Maiuren proposamenak, erran bezala, atera dute mugarik gabe Nafarroan txosten bat, Nafarroko buru jabetzaren inguruan, elikaduraren alorrean, eta, gaurkoan hausnarketa txiki bat, eta sarrera txiki bat, gai honi. Beraz, mila esker honiz, Maiu. Zuei.